Egingo dugu batera bizakoa. Egingo dugu artobeltz eta barazkiz beteriko karraskaria porrue patata kremarekin. Bueno, hemen daukagu artobeltza. Artobeltza ez da zereala. Hazi bat da. Ez du glutenik. Eta oso osasuntsua da. Orduan, hau egosiko dugu uretan. Ur desente jarriko dugu, ez dugu neurtuko ura. Eta ingo duguna da, botako dugu gatza eta harto beltza. Eta utziko dugu hor irekitzen 8-10 minutu. Bueno, hain bezatuko ditugu barazkiak karraskaria entzako. Edo zein barazki erabil dezakezue, entarako. Niri apio guztetzen zaitu asko. Bueno, ya 10 minutu pasa dira, eta orduan ya eskurrituko dugu. Eta hozten utziko dugu. Bueno, orain barazkia prestatuko dugu. Olio pixkat. Eta beti bezala, ni hasten naiz baratxuriarekin. Beharre baino lehen, gehituko dugu. Apioa. Piper gorria. Gatz pixkat. Azkenik, botako dugu kuiratxoa. Eta hemen utziko dugu erregozten 8-10 minutu. Bueno, hemen daukagu ja barazkia eta hemen daukagu harto beltza. Hortu zingo dugu, nahastuko dugu bat bestearekin. Eta honekin beteko dugu karraskaria. Horaxe, harto beltza al dente dago, eh? Ez da desegin behar, horaxe. Bueno, orain ja, beteko dugu. Dugu, filo pasta. Zan dugu, izan daitekela brick pasta. Edo, spin roll pasta, ere. Dugu. Bale, hartuko dugu bat, eta olio pixkat emango dugu. Ez gehiagi, baino, hola, pixkat. Bale, eta gero ja erditikan bostuko dugu eta
sortzi zatitan, adibidez. No es importante, ¿eh? Hiru, adibidez, hola, edo hiru. Daukago hemen rellenoa. Hola, xe. Eta gainetikan beste bat jarriko dugu. Itxiko dugu, hola. Buelta emango diogu. Eta holaxe, jarriko dugu hemen txen labean sartzeko. Kremarekin hasiko gea. Porrua. Eta porrua napiko baten botako dugu. Batekin nengo guna da, askatuko dugu. Eta bere, gehituko dugu lapikora. Martxan jarriko dugu. Olioa botako dugu. Piskat, olio tentxo bat. Rehogatuko dugu pare bat minutu. Ez du kolorerik hartu behar. Horregatik ja, guztiko dugu ardo txuriarekin. Evaporatzen utziko dugu. Evaporatzen utziko dugu. Txe. Minutu bat. Horain ingo duguna da, puztiko dugu urarekin. Ja, evaporatu inda. Hola, xe, nahiko. Eta utziko dugu hor egosten 21 minutu. Bueno, krema pasako dugu. Bueno, badugu krema. Eta orduan, orain pasako dugu. Hemen irabazian gatuko dira, ba hori gorru ariak eta gainontzekoa pasako. Eta, badugu. Eta hemen dago ja, porru krema prest. Bueno, bazen aurkeztea. Behan jarriko dugu krema. Porru krema. Gainen jarriko dugu karraskaria. Horaxe, apainduko dugu eta panta bat olio. Eta hemen dezue, gaurko platera.